Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekreto hauek praktikatzen, espero dut baietz. Momentu jakin batean, denok ziuraski pentsatu dugu mirariren batek edo beste pertsonaren batek salbatuko gaitula gure arazoez. Ba ez, gure boterea gugan dago eta gure burua salbatu dezakegu inori itxoin gabe. Ze iruditzen zaizu ideia, jarraitu nirekin eta konturatuko zea. Aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu trilogia eder honetan dituzula zure bizitza sortzen hasteko errementak. Eta zer esanik ez, kriston entrenamendu ederra duzu nire web horrian zure superbotereak hasteko. Ez galdu aukera. Urtea junala atxikitu egiten gea. Bai laguni, eskolari, zaletasunik, kirola, artea, edozein gauzari. Gogoratu, emaitza ezberdina nahi badituzu, barruko sinismenak direla aldatu behar dituzunak. Gu ez gara gure jabetza materialak. Gaur egun duzuna iraganeko pentsamenduen ondorioa da. Zuk gauza berriak sor ditzakezu. Garatzen goaz, aurrera goaz denborarekin. Badakizu zer da gehien hazten laguntzen digutena? Hogaituena? Arazoek laguntzen digute asko zergatik. Bera jun ordez, gora juten bagea, zailtasun edo arazo hori konpontzeko trebetasun berriak garatuko ditugu eta gero eta handiagoak bihurtuko gea. Adibidez, ikasketekin zailtasuna balin baituzu. Demagun, ikasi egin duzula, baino gero azterketa garaian urduri jartzen zea eta ez duzu aprobatzen. Ze trebetasun ikasi beharko duzu horretarako? Adibidez, azterketa egin baino lehen, begiak itxi eta 5 arnasketa sakon egin itzazu, lasai, bisualizatuz azterketa primeran egingo duzula. Noiz jakiten dugu? Ongeen ditugula gauzak, emaitza onak ikusita, kasuntan aprobatu badugu. Eta ez badugu aprobatzen, laguntza eskatu beharko diogu dakien bati. Adibidez, matematiketan aditua den bati eta zure bidea egin duen pertsona horri galdetuko diogu laguntza eskatzeko. Ez izutu zailtasun horien aurrean. Egin dezakeguna da esan bezala laguntza eskatu. Bai, zu baino lehenago hori konpondu duenik badago. Eta gure kabuz konpontzen erakutsiko digu. Beraz, zailtasunak ikusi behar dituzu, zu hobetzeko erronka bat bezala. Kokatu eta zentratu zaite desio duzun emaitzan. Adibidez, matematikak ikasteko edo aprobatzeko modu ezberdinak daude. Gauza guztiak egiteko bide asko daude, modu ezberdina daude. Matematika ikasteko ere, modu desberdina daude. Bilatu zeure modu onena. Garrantzitsuena jarrera da. Utzi zaite laguntzen eta azkenean esfortzuarekin lortuko duzu. Eta era berean bakizu zein da politena, zuk zailtasun hortik iragan duzun bide hori beste bati erakusteko gai izango zehala. Beraz, zerbait berria ikasteko, hau da arazoak erronka bezala hartuta, 3 pauso daude. Lehenengoa, laguntza eskatu gidatuko zaituen pertsona bat aukeratu. Guraso, anai arreba zaharragoak, lehengusina edo lehengusuren bat, irakasleren bat. Bai, lehenengo, nork gidatu aukeratu. Bigarrena, arduratu zutaz lana zuk zeuk egin behar duzu. Ez dizu beste batek egingo, erakutsiko izu, baina zuk egin behar duzu. Eta 3. politena. Bide zail horretan ikasi duzun guztia, beste bati erakusteko gai izango zea. Ze iruditzen zaizu zailtasunen ikuspegi hau, esaidazu, aurrera super txikiak eta super familia. Nahi dote eta ikon volumena, gorputzek eskatzen
bueltak eman, bang, bang, nakabu bako.